Satorrak. Euskaldun herri batian beldurtuta zeuden satorrek alorretan gaizki egiten zienagatik. Behin, bi gizonek harrapatu zien sator handi bat. Harritik bi gizonak Fanzeren alkatean gana eta errantzakoien. Alkate jauna, harrapatu dugu sator handi bat, eta zure gana eraugitzen dugu zuk errantzazun zer kastigo eman behar zaion. Sabelak bizirik elki, errantzuen ermantzale batek. Gizona, hori guti da, ene ustean behar da satorra bizirik erre, errantzuen berziak. Orduan, alkate jaunak errantzuen. Hobena da etxaiko niminan itxigaratzeko deitzia Juanis Iriartekoa. Herriko gizon prestuena baita, eta harek erranen du zer egin bihar zaion satorrari. Deitu zuen alkate jaunak Juanis Iriarteko herriko etxeala, eta errantzakon. Azkenian Juanis Iriarteko harrapatu da gure herrian sator bat. Oraik zu gizon prestua zarelako errantzazu zer behar zaion egin. Alkate jauna, neustian guti da sabelak bizirik elkitzia eta bizirik erretxia. Lurreko handiena da bizirik hortzia, lurpean sartzia. Alkateak bildu zuen herria herriko etxeala, eta kontu eman zuen bastarian Juanis Iriarteko irudiaz. Herriak erran zuen ongi zegoela Juanis Iriarteko errana, eta kala maradikoren zela betiko satorra. Biharamunian Fanzen herriko mutila herriko alor batata, et akan hortiz zuen satorra bizirik, eta bizpur urteren beruan zer agitu zen, agitu biher zuena, herriko alor eta baratze guztiak, satorrek inbusiturik zaudela.